Euskaltzaleen topaguneak eta Athletic Club Fundazioak indarrak batu eta aplikazio berria sortu dute. Ipuin sorta bat egin dute Athleticen balioak transmititzea aldera. Txikiek badute entretenimendu berria eta goi mailako protagonistak. Teknologiaren mundua anitz eta aberatsa da, horren beste futbola eta literatura uztartzeko ere balio duela. San Mamesen, Lehoiak ametsetan, Bixentaren abentura zurigorriak aurkeztear da, izenburu misteriotsua, ea zer kontatzen diguten bere sortzaileek. Ipuin bilduma bat, 7 ipuin dira, da euskarazko aplikazio bat, dira Iribar, Mr. Penland, Zarra eta horrek agertuko dira, baina esaten moduan, ez kirol lorpenetara bideratuta, baizik eta baloren transmisiora eta bideratuta, eta bueno, hau dana euskaraz jakina. Nik onartu egin behar dut, ja hemen, armairiutik ateako naiz eta atletikekoa naiz. Nik uste dut oso egitasmo benetan polita dela. Gainera hain modu modernoan jarrita, ez? Eta nor da aplikazioaren izenburuan azaltzen den Bixenta. Bixenta da narratzailea, Bixenta da satorra. Bai, atsegina dira, gaina kontalaria da satortxo bat, hor zelaian bizi den satortxo bat. Bixentak euki da aukera, San Mamesen sarrean, gertaturiko guztiak ikusteko. Sentimendua beti jakintzarik etzen, agnostikoa naiz ni futbolean. Aitortu egin nuen ikenekiela deus. Eta errantziaten, interesgarri izaten altzela, nire begirada berri bat, begirada infantil bat nahi baldin bada, futbolari buruz. Ipuinetako baten protagonista zara eta, zuzenen hartu duzu parte bertan, ez? Ahotsa jarri diozuak ere naiz. Bai, hori da, esperientzi berri bat, oso polita esan da, eta, aldoten egin dut. Zenbat gauza dakizun? Esan zidan solasaldiaren ostean. Bixenta deituko zaitut. Bixenta mover. Neretako Iribar bera, karikaturizatu behar izatea, nik futbola zero, baina Iribar deno bagainekien nortzen. Eta miretsi ere bai. Izango genuke bertan, zure gelditu famatu hori, horren bestetan inmortalizatu bai ikusi duguna, baina era hontan gutxitan, Bai, egia esan, Asisko benetan nik uste dute oso alde hortatik honena dela, eta ondo, izango dizupa, nire burua horretzeitea oso gustoko, eta, zuek, zer esaten duzuen da zeiru zaizuen. Beste plano gertuko bat ere daukazu, eta bertan, suduru handitxamarra jarri dizute, Nerea da, nik asumitzen dut, nik behintzat zehatzen naiz, ezagutzen ez. Athletic zaletzak pizten dituen sentimenduak aski ezagunak dira, eta hau hain zuzen ere, amu bezala erabili nahi da, Athleticek sustatzen dituen baloreak umei trasladatzeko. Uste dut balore positiboak diela, danok gure egiten dugusena, kiroltasuna, apaltasuna, bertako izatean arrotasuna. Lotara joan, konpartitu momentutxo bat seme-alabekin, ipuin bat irakurri. Esan beharrik ere ez dago, bere sortzaileek bihotz puxka nabarmena jarri dute proiektu hau martxan jartzean, eta momentuz 3 ipuin kaleratu dira eta beste 4 martxan daude. Bilbotik Iker Zabala, Euskal Herria zuzenean.